Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Lehenengo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, txikerra duk hori. La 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 la. Bigarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, nagia duk hori. Pepe, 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 pepe. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea duk hori. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea duk hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa duk hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa duk hori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia duk hori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia duk hori. Graziana etorri da. Ikara zaitezte! Zerri da hau? Are txabaleta? Orduan doni bane garazi? Badakit. Hain toki iluna izan da. Seguru, Santi Mamineko koa zuloan gaudela. Xalama aurpegia duen mutilarek dinosaurioa dirudi. Aizue, hau ezpada are txabaleta. Ezpada doni bane garazi. Eta ezpada Santi Mamineko koa zuloa ere. Non arraio gaude? Nola? Nahastu egin naiz. Gaur goizean, zugarra morditik irten naiz. Anboto mendira joateko asmoan. Baina bidean galdu egin naiz. Haize bortitza sortu beharko dut, bide egokia aukiratzeko. Iparretik hotz, egotik anbutz,
Aize zakarrak, geltokian Ezerretara maitane! Ez komikara! Ezerretara berriz! Stop! Lagunok, adiskide maiteok, arratsaldeon. Begi biztan daukazue Pepito Bilariño, munduko autogidarien txapeldun berria. Kaixo! Tira, ez aldezute bazkaldu munduko txapeldun berria agurtzeko. Kaixo! Iepa, kuadrilla, zer modu zaudete? Aizue, Pepitori sekulako karraxia bota eta neri fundamenturi gabe berriro saiatuko naiz, Zer moduz? Ederki ba, aizue, gauza bat. Ez egin kasuri Pepitori, kokotean sartu zaio, pilotua izan nahi duela, bai, karrera garrantzitsuak eta korritzeko. Eta hortxe dabil, astozar honen gainean igota, ridikulua egiten. Kontuz kaskarin, hau ez da astozarra. Punta-puntako teknologiarekin egindako auto azkarra baizik. Bai, bistan dago, Lau egur triste, bi txintxeta eta Fernando Amezketarraren garaiko sokazarra. Itxura gutxienekoa da. Begira Ferrariak, zatarrak dira, baina unibertsoko azkarrenak. Begira, diseinatzaile moderno batekin hitz egin beharko zenuke, zure katxarroaren itxura, pixka bat hobetzeko. Lasai, fitxatuta daukat dagoeneko munduko diseinatzailerik modernoena. Bai? Eta nor da ba? Txiribiton! Ara, orain astozarra ematen badu, morroiskorren eskuetatik pasa ondoren, txampiñoi tuberkulosoa izango da. Kontuz nagusi. Barre gehiegi egiten ari zara nire txindokiko gezi zorrotzaren kontura. Zer? Txindokiko gezi zorrotza? Favorez, Pepito, Asko jota, udalaitzeko dordoka edo Santa Barbarako marraskiloa, hoxe. Makina prefektoa da hori. 4 errubera ipini dizkiot. 1, 2, 3 eta 4. Volantea eta sekula ikusi duzuen motorrik harinena. Bueno, nik neuk asmatu dut, atera kontuak. Zuk egin baduzu, nahiko lan izango duzu motor xistrin hau martxan jartzen. Ixo, oraintxe bertan egingo dut erakustaldia. Eta debalde gainera. Kendu panetik, senyorita, motorra martxan jartzen dudanean autoa ia goberne ezin izango data. Seguru zaude, Pepito, lanbide zabatu nahi duzula? Horrela, makinista bezala ederki bizitzea motel, arriskutan sartu gabe eta, Pelipe kondu lertuko du nire erabakia. Eta jubilatzen naizenean, tren makinista izango naiz ostera. Erne, bagoaz eta. 1, 2, 3... Eta orain, turnoa! Txoropito erregela, Pepito! Ia, sutan jarri duzu geltokia! Ez dut ulertzen zer gertatu den. Auto hau sorginduta dago. Sorginduta! Sorginduta? Favore, zekendu barraka hau nire begibistatik. Zu makinista izateko jaioa zara. Makinista eta ez autogidaria. Bukatu lana eta itzuli zaite berehala, Gure publiko artetik gaur 4 ikazkin prestu aukeratu behar dituguta. Itzuli lehen baien, Pepito. Tira. Eskerra gutxenez zuek ez diguzuen utxik egiten, eta gaur ere zakua ikazkinez betea datorren. Lagunok ikusten zuek kutxa, hautagaiez josita daukagula, Lehenik eta behin talde gorriarekin hasiko gara. Ja
Garmendia! Aupa, Julen, azkar! Aupa, Julen. Etorri, Julen, etorri! Gaurra, Kasus talde motel gorrian. ziztu bizian, etorri zea, Bai. Jolasteko gogarekin? Bai. Bai, ala, tira bazuzera talde gorriko lehenengo partaidea. Vale. Bigarrenaren bila joango gara? Vale. Ederki ba. Beñat, landa! Haupa, Beñat, hau da sasoia, Konten atzaude. Bai. Bai, ederki bat, zorte hon biei, Talde gorrian beraz, bi mutil. Ia urdinean zer daukagun? Ea zeintzu diren gaurkoan talde urdineko partaideak. Hemen txedut lehenengo izena. Ara. Naia Zeziaga! Ara, Naia, neska bizkorra zara? Bai. Bai, bizikletara matuko prest? Bai. Ea. Zorte hona daukazun eta ezagutu dezagun talde urdineko bigarren partaidea. Ea, non zaude maltzurra, hemen txezaitu. Eneko González! Hementxe, arratsaldeon Eneko. Arratsaldeon. Zer, bizikletaren bila? Bai. Bai, talde urdinak zortea daukan, eta ezagutzen ditugu gure partaideak. Hori da, guk oraintxe altxatuko dugu guztia, entrenatzera goaz eta lagunok. Eta zuk, Pepito, kendu traste zikin hori erditik amesedez, Tira, guazen. Ez dut ulertzen zer gertatu den. Gaur goizean, Arrasate bidean, 180 jarri dut autopistan. Eta ara orain, konpondu egin beharko du. Ondo! Hoixe ondo! Nafarrek esate duten bezala. Gaur besta eta bihar bestondo! Horrek dik benetako bestondo horrek. San Ferminetatik etorri dela zirudik. Hori bai, entzierroa korritu eta gero. Gure txiribitunek entzierroa korritu, ez motel, ez. San Ferminetako entzierroa, dira, zezenek harrapatuko lukete berehala? Txibi, ez dugu eser ulertzen. Txiribitonek entzierroan korrika egiten dik xexenen atzetik, hoxe. Horrela, deskuidoan, xexenen bat harrapatu eskeo ba, amaiketako itzela egiten dik. Bera, gauza bat esango dira, gaur egundoko gogoa ekarri diat kantuan eta dantzen egiteko. Beraz, alperrentzi hori esnatu egin behar du. Nik esnatu? Esnasakik. Aizak, iaiz bere adiskiderik estimatuena, Eta iaiz bere lagunik babuena, Tira, joan eta esnazak, behin goz. Ez dut esnatuko, Dakizue, oso esnaidera txarra izaten dut txiribitonek,
izugarrizko aserre aldeak harrapatzen ditu. Derrepentean ez netzen denean. Gure txiribitonek, tira. Zera, ogizopa batuk eta gizakoa. Baixapistia baino arriskutsuagoa. Ez pamote, lotan dagoenean, ume txiki moko bat dirudi, zintzo, begira. Jopela, ik nahi duan aintzak, baina ni zaintzuriak batzera joango nauk edo. Tira, koldarrarena. Orduan, nik esnatu berko diat, eder puskau, politxau. Basak, jetipuinetan bezala. Hori, loti ederra, beto, lodi ederra du. Eta gero, edur mesurik bezala, musutxo bat emaiok. Tira, hago izelie, kolio guztia. Begira. Irribarre egin du, horrek esan nahi du, segituan esnatuko dela gure txiribiton. Esan diat, trogloditorrekin ez zao xere ginek. Tira, txiribiton. Esnatu, altxa txiribiton, altxa politxori. Begira, Sondo, begira. Gusten, ez zuen hain zaila, mirri? Pakiderroa oraindik loxago! Tira, txibiton ez nadi politxori bihozko iskerrori. Ikusten, ala xegotan zen mutil zintzo. Nahi duan aintzan mirri, baina nik ezin diat, Jokoz kanpo utzi nago honekin. Basakiat, mira, txiribitonek aurrak isugarri maite dituen, zuek esnatzen baduzue, ziurazki ez da xarratuko. Txori deiana da, bai. Begira, guk txiribiton esango dugu, eta zuek denok, baina ozenki erantzungo duzue. Esnatu, ados? Bai, ea bada. Dit nahi du. Txiribiton! Hori da. Berriro. Ozen nago. Txiribiton! Berriro. Txiribiton! Funtzionatu di. Kontxo, entzun berrazeok, gure zainengoela kantatzen izasiko? Eskerrak, lotan nengoela zirudien. Txiribiton, martxa eta alaitasun handiko abestia ingo diegu, Ea musarra hau benetan espabilatzen den. Ze iruditzen zaik, txiribiton, arrinkun trankun kantatuko bagenu. Bai, orduan, baina denok batera kantatuko dugu, arrinkun trankun. Arrinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Sagarra lore denbora denean, sagarra lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Arrinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Iruta iru sei dira ta iru bederatzi, iruta iru sei dira ta iru bederatzi, festa giro honetan ez gabiltza gaizki. La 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 la
Trankun maiuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun maiuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. La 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 lai, la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai. Sagarra lore lore denbora denean, sagarra lore lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. La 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 lai, la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai. Xixa bat ere bai. Eta gibel urdinak. Ara, eta pinutelak ere bai. Amanita faloidez pozoitxo bat. Horren beste perri txiko ikusita, azkenean iritsi naizan Botomendiaren magalera, ez da? Enaizela iritsi oraindik, baina ze toki da ba hau. Berriro arrasaten nago. Zapaburuak. Toki hau, sorginduta dago. Sorginduta. Graziana etorri da. Ikara zaitezte! Gara zugarra murdiko sorginak, neska jatorre eta finak. Agur perritxiko arloteak. Hanbotoko tontorra aurkitu behar dut gaua iritsi baino lehen. Iparretikotz, egotikan bultz, aize zakarrak, geltokian potz. Egin ondoren, hementxe ditugu gaurko 4 protagonistak. Lehenengoa, Julen Garmendia da, ezta? Bai. Haupa, Julen. Galdera bat, zenbat urte dituzu? 9. Eta nondi zatoz? Bergaratik. Bergaratik? Tira, bazorte honopa dizute, Julen. Eta bigarren partaidea zein dugu? Beñat. Beñat. Zenbat urte dituzu, Beñat? 5. 5, Jesus Motel. Eta nondi zatozu? Bergaratik. Bergaratik baita ere, beraz, agian, elkar ezagutuko duzu, Bai. Bai? Laguna zeate? Lengusoak. Lengusuak? Hau da, hau kasualidadea. Ba, lengusuak eta lagunak, beraz, gogoratu finalerdian, elkarri laguntzen arituko zaketela, baina finalera pasatzen balin bazarete, eta espero dut, elkarre bata bestearen kontra biliko zeate. Beraz, sorte hon eta txaloak Bergarako lengusuen txat. Ondo, eta nire alboan berriz, talde urdina, nor dugun eskatu polita hau? Naia. Zer gehiago naia? Zeziaga. Ezkiaga, ondo. Ea, konta iguzu zein den ikastolako zure gairi gustokoena? Gimnasia. Gimnasia, ondo, kirolaria. Eta zein da gustokoen duzun kirola? Futbola. Futbola, ederto, primeran. Eta nor dugun mutiko indartsu hau? Eneko González bai, Oso ondo, Eneko. Zer kirola gustatzen atzaizu? Bai. Zer kirol? Saskibaloi eta futbola. Ara, saskibaloia. Zenbat ikazpusketa sartuko dituzu, Eneko? Denak. Denak, ara, asmo polita dueneko. Oso ondo, gure 4 parteideak ezagutzen ditugu, eta Felipe besterik ez zaigu falta. Felipe! Ara, muturra azaldu Felipe Kortik, eta gure lekuak hartuko ditugu. Guatzen lekuak hartzera, hementxe jarriko gara txukun, eta Beñatekin hasiko gara, bai Beñat?
hartu zure lekua hortxe daukazuta, eta nahi duzunean hasi! Aupa Beñat! Iepa Beñat, animo! Iepa! Ia punteria! Iepa! Lehenengoa, epa! Bi, ederki egin zegoten! Ui, ia, Ui! Animo Beñat! Hiru! Riberan! Lau, ederki egin Aupa! Bost, Jesus motel! Iepa! Ia, sartu da baina ez! Sei, ederki! Ui! Etorri Beñat, etorri nera. Ikusi duzu, Beñaten indarra. Berak 6 hartu ditu eta orain Julenen txanda da. Beraz, Julen hartu lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa Julen, epa! Bat, ederki hasizea. Bi, primeran. Hiru, Jesus motel. Lau, aupa Julen, bost. Sei, dena sartuko duzu. Zazpi, aupa Julen, zortzi. Berzi. Sartu ditu, beraz talde gorriarekin bukatu dugu. Eseri bankuan momentutxo baten, eta talde urdinak zer egiten duen ikusiko dugu. Ea naia eneko txukun ibiltzen zareten. Tira, naia hasiko da zar? Ba, naia, nahi duzunean. Iepa! Aupa naia! Aupa naia! Iepa! Bat, ederki! Bi, primera, neska! Hiru, aupa! Lau, aupa naia, animo! Bost! Sei! Hartu ditu eta orain Enekoren txanda da, beraz, Eneko hartu zure lekua eta hasi nahi dezunean. Aupa Eneko! Animo Eneko! Epa, bat! Aupa! Ui! Animo Eneko! Hiru, oso ondo! Ui! Ia! Lau! Bikain Eneko, aupa! Ui! Bost, oso ondo! Sei! Primera motel! Zazpi, aupa! Zortzi! Iepa, aupa, Eneko, etorri honera, ikusi duzu ez, 8 sartu ditu Eneko, eta orain gozen danak aurrera, gozen lekotara, etorri nerekin. Etorri zona naia! Horrelaxe, lagunok saskiraketak nola geratu diren ikusiko dugu. Talde gorrian Julenek 10 sartu ditu, eta Beñatek berriz 6, guztira 16 dira, ederki egin dute txaloa beraientzako. Eta talde urdinean berriz, nahiak 10 ikat pusketa sartu ditu, eta Enekok 8. Beraz, 18 guztira, eta talde urdinak jogatuko du gure final handia. Tira, bagu ez dira finalera pasa, baina oparia baditugu, ez da? Ia, oparia mesedez! Motxila hau ez duentzako, etxeat eskutsi jongo etxea, eta zorionak, tira lagunok, punteria pixka fintzeagoaz, talde urdinarekin, eta finala jokatzera etorriko gara beranduxiago, gero arte! Erne lagunok, erne! Trikitraka trikitronen, futbol talde ausarta bat sortu dugu. Eta aurki, txapeldunen ligan parte hartuko dugu. Ikusiko duzue. Joseba Etxeberria baino gol gehiago sartuko dituta izue. Sinisten ez, ala? Aizue. Baina entrenatzen hasi beharko nuke ez da? Bai. Eta, zuek ezagutzen aldituzue bi txoripoto honela nirekin entrenatzeko kapaze direnak? Bai? Nortzu dira? Egia da, nola ez zait lehenago bururatu ba. Gauza baten, ni euren bila joango naiz. Bitarten meserez, zaindu ondo baloi hau inork eraman ez dezan. Ados? Bai? Gerarte bat. Hace baloi itxusia. Nore nada. Norena? Inuixente horrena. Eta eraman aldezaket?
egia zuena. Ideia izugarria okorritu zait. Gero arte. Listo. Dena pentsatuta zau. Txidon, I ateixain izango aiz. Ni aurrelari! Eta itxurri, bai, ordezkoen aulkian etxerita egatu peiz. Ez eta ez, baloia nirea da eta kitxo. Non dago baloia? Mentxe. Baina zer gertatu da, non dago baloia? Aizue, hartako zuentzako baloia da, niñoa ez da ikusi. Ez, baloia handia duk, dotorea. Ez altzen handia eta ederra, ez da? Bai, nuski. Eta zer gertatu da hemen ba? Bai, meni gabe arrebatu du baten batek eta eraman egin du? Nondik? Lapur gaiztoa, presta dadila ba, zigarrolako sesenaren astinaldia jasotzera, Aize, mirrita txiribiton, mirrita txiribiton, berandu baino lehenago, guazen baloiaren bileta, kitxo. Tira, etorri, guazen ezkar! Ara, hemen dago! Nik utzi dudan leku berdinean dago gainera. Bai, txiran, baloi ibiltaria du. Honek, igora estarroa, baino kilometro gehiago inditik. Txorakeriak utzi eta guazen lehen bailen partidarekin hastera. Ea ba! Sorginduta xago baloi hau, sorginduta xago, Ze sorginta, ze arraio, antzokiaren atea zabalik utzi dute, eta noski, haize korronte batek bultza du. Oize, aizue, espabilatu, mugi altzaipurdiak eta baten intxizalatea, jopelaz. Tira, berandu izan baino lehenago, guazen birreskuratzera gure baloia, tira, guazen! Ara! Harrigarria! Berriro hemen dago? Tira, ez dezagun denborarik galdu. Az gaitezen lehen bailen! Aizu, hau ez da oso normala, ez da? Hemen norbait arpaiotzen ari zaigu, ez? Nor? Orain ulertzen dia dena, Hemen xago baloi hori. Hemen... Berri, baina... Plas. Fastidiartze, etxau baloirik. Eta sorgin horrek, balore batzur nahi balin baditu barriteko, barrin desala, bergaraldea dik joala eta harrapatu itzalango iruin usonte. Kaskajo bihurria, hanboto aldera joan beharra daukat. Baina, harrapatzen zaitu danean, ederki berotuko dizut ipurdia. Lasai, sorgina,
eta xaxarratu, Nahi beduzu jostorratza hartu, eta baloi pusketak hartuta, zuretzako kulero modernoak josi. Eta bestela txiribitonentzako kalzontzillo dotore batzuk. Txikitzoa geratuko zeskillo baina. Egia, txiribiton horrela izango haiz, akelarreko errege. Hori da, eta denok esango dugu, gora txiribiton! Eta gora akelarrea! Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Apo bare, satorzuke, zagarroi pitotz basunte, arrano zain, miru bele, sorgintzarrak ez lokalde. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Arrokapean gambara, dilindan beltz gauenara, Ilargiaren dirdira, akerrak hartuka dira. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Apoak apasatorrak upa, okillo muskerra tok tok tok, gerrenan ondun, sorginak zaldun, gerrenak hartxobak iztaklok. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Armi armokak amarlo, aker zaharra goitikan, atxo sorginak bilikan, gazurredan, bikorrak jan. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Sorgina puiez akerraken, ez dukak herrik landi barren, atxoaki ez larrez larre, zugarra murdin akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Eta hementxe, gure protagonista gaurko ikaskinak alegia. Lehenengoan Naia Zeziaga dugu, 9 urte ditu eta Arrasatetik dator. Ikastolako ekintzen artean gehien gustatzen zaioena gimnasia da eta futbola ere ikaragarri gustatzen zaio. Beraz, txaloa gure deportistarentzat. Haupa Naia! Eta bigarren finalista Peto Urdinez, Eneko González Valle, 10 urte eta bidaiatzea gustoko duen tipoa izue. Alicanten eta Santanderren egon omen da sarri, eta baldakizuen ara joan nahi duen oporretan, Karibera aizue, ara, tipo azkarra, Eta bere ama eta bere arreba Andrea agurtu nahi ditu hemendik. Beraz, txalo zaparra da bat gure Nekorentzako. Eta bi finalistak ezagutzen ditugunez, etor da dira gure izarra, Ator Felipe! Ara, hementxe ator, poliki gure Felipe. Gure lekuak ere hartuko ditugu, eta Naia, zu hasiko zea bai? Ba, hartu zure lekua, eta haupa, Naia zunean! Haupa, Naia! Haupa, Naia! Bi, oso ondo, Naia! Iru, Jesus neska! Ui! Lau, ederki! Bost, primera, Naia! Sei! Zazpi, bikain! Zortzi, Jesus neska! Behatzi! Amar! Amaika! Torri da, Naia! Ia danak sartu dituzue, amaika ez dago, bat ere gaizki, orain ikus dezagun Enekok zer egiten duen. Beraz, Eneko hartu zure lekua, hortxe duzuta, eta nahi duzunean, animo! Haupa, Eneko! Bat, erdi azizea! Bi, haupa, Eneko! Iru, animo! Lau, oso ondo! Bost! Sei, primeran bote! Zazpi! Zortzi, enene! Dana sartu dituzu! Behatzi! Amar! Amaika, martxa dudan! Eta amabi! Etorri Eneko! Amabitik, amabi sartu ditu! Guazen danak aurrera! Eta ikus dezagun finala nola geratu den! Ia ba, finalean Naiak 11 sartu ditu eta Enekok berriz 12! Beraz, oparia, mesedez!
Gure superikazkin txapelduna da, Eneko! Baina hemen ez dugu inor eskutxik uzten nahiarentzat. Raketa polita duguta, zorionak nahia, haupa! Eta Eneko bizikleta dotorea beramango detxera gure txapeldun berria baita eta zuen txalo honekin batera. Tira ba, oparia banatuta arrasatik, buelta bat ematera goaz, pixka jolastea, gero arte! Kaixo! Magoak! Zararialam, lararialam, tarararalam. Lararim, lararim. Magia! Larariarori, magia! Harry Potter! Tarararam, larariararam. Magia! Oh, boy! Neska! Magia! Botilla! Ez. Sa! Bottiglia! Ah! Hop! Oh! Bottiglia! Hop! Hop! No! Es! Sap! Hop! La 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 la. Hala sama berjumpa berjumpa. Es. Es. Ez. Saya. Berjumpa. Ah. Ha. Hop. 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 La botella. Ah. Ah. B. Ah. B. Oh. Bat ez. Neska. Cámpora. Cámpora. Mago txarra. Chara. Txarra. Cámpora. Kanpora. Chara. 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 Agur. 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 Iepa, Josepa! Ongi etorri nire denda berrira. Ikusten duzu, Orain, sakeleko telefonoak saltzen ditut. Segapoto preziosoak! Nire lehenengo bezeroa. Mirritel, bai, esan. Nor da?
Barkatu baina ozenkiago itzin beharko dizu, Ez dizut, zer entenitzen. Altuago hitz egiteko esan dizu, jopelas, ez dizu dale zer ulertzen. Euskalduntarra, gerra mundiala, ai! Ila nintzen, bolio, utziko aldiok babukeriak egiteari, sekulako lan aukakoratzean telefona konpontzen, Bizkor. Bezerorik ez dugula horrendik? Lasai! Txirri txotxolapikori, laizte detorrako duk eta aizen gainatuko diegu! Sakeleko telefono erosi duela txirrik? Ta zergatik ez digu guri erosi? Atorrante horrek? Txiribiton, zerbait asmatu behar diagu. Bizkor! Estali hau, Bizkor, Bizkor! Kaixo Txiribitoen, arratsaldeon. Kontxo, norduko Pepitxoren andregaia, ala? Mirripitxin maguan hauk. Txan maguaren lehen guzua, baina hori bai, asko zez guapoagoa, Mirripitxin magoa? Tortera izena bizta, tortera benetan. Eta noiztik ikasi duki magia egiten, Aspaldik izakiak mi magiaren sekretua. Begiratu arretaz, mesedez. Denok! Txiribiton, pentsasak zenbaki bat, 3 batera, Bizkor. Orain asmatu egingo diat. Arre txila, murtxila, Txiribiton, ik pentsatutako zenbakia, 3 duk. Magnesia kontua duk, itxoin. Arre txila, murtxila, basatorkidea. Txibiton, ik pentsatutako numeroa duk, 2! Txoin, oi, seguru. Arretxila, morretxila. Txibiton, ik pentsatutako zenbakia duk, 1! Japela, sekulako fenomean hauk, eskerrik asko, eta eskerrik asko. Mirri, hori ez da gauza aparta izan, alderantziz, nahiko arrunta izan duk, Berotzen ari ninduan, baina, egon ari, Laxter bizigu horpegiak eratuko zain nire magia ikusita, bai. Begira, deskuiduan ez duk eskura sakeleko telefonorik izango, ez da? Hala, bai. Bai, atzo, erosinian. Kontxo, nola jakinduk ba? Sandiat izugarrizko magoa nahi zela, Bai, xertzak poltsa honetan, mesedez. Eta zer? Eta ez diok ezer txarrik egingo, ez da? Mesedez, Kontuz berria duk, eta dei garrantzitsu bat egiteko ekarri diat. Magia egingo diagu. Orain, zuen horrean, poltsa itxi egingo dugu, eta Txiribiton, ekin lanari. Baina, baina, zer egin diozuen nire? Lasai, hortarako txesagu magia. Eraso bortitza jasan eta gero, ire sakeleko xeapotori, lehen bezain distiratxu baterako duki. Ja, Txiribiton? Baina, zegin diozuen nire telefonoari, baina... Arri-garria, atzo plastilina pusketa batzukin inuen proba, eta ondo atera zituen. Biperle hor bat, baino zimurra gutzi duzu, eta nik dei garrantzitsu bat egin beharra daukat, Mirri, orain nola arraio egingo dut nik dei hori. Txiribiton? I, flautas, hemen zeok,
gure denda honetan, nahi duan guztia sekulako aukerak telefonia mugikorraren alorrean. Ire alduk denda hau? Bai horixe, besteak erdi ustel, erosi, mirritel. Eta eskaintza zabala aldaukak. Mesedes, kategoriakoa. Mira, nik telefono bat behar dut, deia egin behar dut eta... Deinitarako daukak, telefono hau. Baino ontzitik deitzeko dutxa hartzen ari etxen bitartean balio. Beste honek, kaletik, kale nagusitiko beto. Kaletik deitzeko, fenomeno. Modelo berexia, Txiribitun, inurrategi prototipoa. Menditxon txorretik deitzeko. Baina, Mirri, Txiribito! Papelas, negoziante kaskarra, ezkero, Baina, hauek, komuneko papera da, eta baina berriz ere, arpaio aldiraztu ez du. Ez duke ulertzen. Papela ez duke ulertzen, Usten hori txe, Hau, moderno duk hau. Internet. Mirri, Txiribiton, mesedez! Nik telefono bat behar dut, lehen bailen! Txiribiton, mesedez, txirik telefonoa behar du. Txirri, kontu bat esango diat, Prototipo hau, oso jende gutxik saukake, Euskal Herriko pertsona importante bakarrik, Joane Xomarribak saukak bat, Guggenheim Museoko pupitxakurrak ere beste bat, eta gero politiko importante horrek ere, saukak baten da, Juan Jose Iturgaitzek. Mirri, Txiribiton, Orain txilindron. Baina hau adreinu bat da! Txiri, orain ere purrustaka babolio, honek luxaro irango di, begira sego gorra den. Mirri eta Txiribiton, mesedez, nik telefono bat behar dut, telefono arrunt bat. Ez garestia, ez merkea, ez haundia, ez txiklia, telefono simple bat, deitzeko balio duen horietako bat, simplea. Txiri, baina zergatik ez duk horrela argi eta garbi hitz egin hasieratik? Kontuako isu duk, gauzak ondo eskatzea, siatz eta mehatz. Txiribiton? Seiru ditzen? Telefono normala dirudi? Bai. Eta zenbat balio du? Mira, hartaburuentzako eskaintza berezi esauk. 2 euro. Haze txolloa? Erosi egin beharko dut. Nola funtzionatzen du, mesedez? Mira, botoi gorria sakatu inberra esauk. Sakatu? Petardo bat da! Zebildurra! Ia egiten hau zue, petardoa horren kearekin telefono deia egin behar dut, eta azkenean telefono kabina arrunt batetik egingo du deia, hori da, telefono kabina arrunt batetik! Kompetentzia da joak! Esa dipurterrea izan, Mirri eta Txiribiton, zatozte. Nahi alduzue telefono mugikor arrunt bat, polit bat, nik emango dizuet baixea foto eder bat, arrapatzen zaituzte.
tira trena martxan jartzeko unea iritsi da oraintxe bertan. Agur, lagunok, agur arrasate! Ui, baina non dago Pepito Galtzaundia? Aizue, makinistari gabe, ezin izango dugu trena mugitu? Pepito! Pepito! Ai, seguru txoriburu hori berriro ere, kotxe xelebre horrekin ari dela da, atzea eta aurrea bueltak ematen. Ai, baina, aizue, deskuiduan burua hausten badu, ene oso larri izango litzateke? Aizue, bere ala ditu behar diogu, lagunduko didazue? Bai, jabaderon artean, 1, 2 eta 3. Pepillo! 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 Polizian noa! Topera! Ene, aiama, zoru hau berriroren motorizatuta dator. Hementxe daukazu nagusi, 4 gurpilen gainean ez, 8 gurpilen gainean. Eta turboa? Turboa, hori gero argituko dizut. Pepillo, ez daukazu erremediorik, Nola gidatuko duzu Pelipe itxura honekin, Trena zaharkituta dago. Bueno, garraio bide desfasatua da. Jokoz kanpo geratu da, hor zai. Eta hori? Triki, tran. Bueno, favorez, dordokek ere abiadura handiago hartzen dute. Eta orduan, zein daba garraio biderik azkar eta seguruena, Orain patinetan ibiltzea da modan dagoena. Skateboard, snowboard. Pepillo, favorez, ezin du sinetxi benetan ari zarenik, Ez diazu esango orain, Felipe Gixajo abandonatu nahi duzula. Jubilatzeko dago. Gure tren magikoa patin xistrin horien truke aldatu nahi duzu? Kontu zer esaten duzu. Nire patinak ez dira bat ere xistrinak, Ikusi bestela. Eta orain bai, turboa! Ene hori da turboa! Kontrole gabeko proiektila. Propulsio zilindriko gehiagi dauka. Urrengoan hobeto kalkulatu beharko dut. Ara, utzi txorakeriak alde batera, eta deitu Peliperi behingoz, bera data gure adiskiderik fin eta seguruena. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Barreginik bapo, guazen bai plazara. Antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginik bapo, guazen bai plazara. Antxen egingo du, gogotik algara. Oraindikan mutilak, barretxo bat bota. Bota beste bat, oraindikan bota. Oraindikan eskatxak, barretxo bat bota. Bota beste bat, oraindikan bota. Barreginikan bapo, guazen bai plazara. Antxen egingo du, gogotik algara. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe,